Ibilek eta Eroskik ibilgailu elektrikoetarako birkarga puntuak inauguratu dituzte gaur Gasteizko Salburuko supermerkatuko parkinean. Eroskik lehentasunezko 10 partzela erreserbatu ditu bere sareko 5 aparkalekutan ibil enpresaren bitartez. Eroskiren flotako Mercedes Vito SL furgoneta elektrikoei zein ibilgailu elektrikoak erabiltzen dituzten bezeroei birkarga zerbitzua emateko. Ibilgailu elektrikoa duten Eroskiko bezeroek doan kargatu ahal izango dute ibil enpresak supermerkatu gasteiztarren kargagailuz hornitatu instalatu dituen 2 plazetan, zerbitzua eskuratzeko txartel baten bitartez. Kargagune gaur irekiko dugu edo lehenengoak Gasteizen ibil eta eberen politikari jarraituz inauguratuko dugu eta hori berri ona da guztiontzat. Hasieran, kargatzeko 10 puntuak instalatu dituzten supermerkatuak izan dira Bilboko Indautxu eta Bolueta, Barakaldobek, Gasteizko Salburua eta Donostiako Arko Amara.